Artista euskaldun baten lana dago 2019ko muralik onenen artean, street art 360 atariaren ustez behintzat. Eskoziako arte urbanoaren inguruko aldizkariak urtero egiten duen zerrendan Udane Juaristi artista azkoitiarrak Oviedoko Parees jaialdian sortutakoa dago. Ezustean harrapatu zuen berriak, eta sekula bizitza aldatu ez dion arren, uste baino jartzun handiagoa eduki du albisteak. Betxu izan zen oindala gutxiola, irratisek otzintzin, eta hola ikusi du blog batin zain dela, eta hola xentera honitzen. Egitea, kaptura bat bialduzin festivalin parte hartu nonin hango fotografuk, baina ez nun betxure, izatea ikusi non da. Publikain debe hola, baina gero sartu nitzenin pagina eta ikusi nonin egun honenan hartin da hola, betxu ze sorpresa ez? Arra izan zen. Egitea, hori hartzun desente eukitzen nahi dela eta antzeman deti huel, hori kale hartzen da denak zorionak ematen, da idazten, da hola, eta neu baziran, neko normal hartu nun, ez? Hola, baina gero ikustezu hainbeste zea eta zoze bada, ez? Hor munduko zea hortan zerrenda hortan azaltzi ederra izin da. Gexen bat hori komunikazio alorretikola bastanteko hotzein da asko indibe, hortik gexen bat. Eta, lanan adetik, en principio ez eta hondik antzeman ez erre. Espero zehoze etorriko ala ez hortikena. Argazki zaharretatik abiatuta sortu zuen murala. Eszena urbanoa da, dagoen inguruarekiko lotura estua duena. Hori izan zen festival bat egitea hor Oviedon urtero Pares Fest izenekue eta bertatik otzin ziben hori proposamen hau emateko ditu. Daukeu fatxada hau, da taberna zahar bat, urte asko da markina hor, eta generazio pasau dana, eta nahi dugu hemen pareta honetan pintatzi zehose. Orduan betire nahi gustatzat ingurukin o paretikin behakin zerikusi eukitzi ez. Libri izatea, norberan estilu plasmatzeko, baina betire zehose eukitzi. Orduan, inuna zen berta jun, taberna, behasekin nintzen pixketola, eta nola zozkeben argazki zahar mordue, aspaldikuk, txuri beltzeko batzuk eta hola, eta interesanti iruditu ziten hori hoxetako bat azaltzi eta hortik zehoze sortzi ez. Eta hoxe izan zen, azkenin fondun azaltzea argazki zahar bat, txuri beltzin, taberna hori daun kale hori bezala plasmatzeu, eta gero bestaldetik lehenengo planun azaltzea pertsona bat, neska bat, horri biltzen bezala, eta azkenin da eszena urbano bat, aspaldiku eta oingun arteko kontraste bat azaltzeuna, ez? Txuri beltza eta kolorin arteko kontrastia. Edozein sortzailearen bezala artistaren egunerokoa gora berez josita dagoela azaldu du Juaristik. Lanbide honetan pasioa ezinbestekoa duela argi dauka. Beti diferentien ikuste, egunen arabera gauze diferentik egiten ez, baina alde batetik kuadruk egitut, erakusketak montau, gero bestalde enkargu bat ibizi naiz ez, toki finko baten zaten deko kuadruk, muralak bai, eta gero bestetik festival hauek ertetze benin, mural erraldoi hauek esango dugu olako batzuk egitut. Eta bestalde gero konkursotan hartzet parte eta pixketanetik. Egixe da betire nik arte ederrak egin hon eta jun aurretik esatezu ze bide zai elegitzen nijo ez, baina nik uste bizimoro honetan guztoko inberdezula eta hori nun ez, gexi pentsatzeke gero kukin. Eta egixe da, nahiko suerte eukidet karreri bukanunetik atrebi nintzen erakustean ere lana eta guztau eintzan, behintzat suerti dukidet hortik segi balizeteko eta zaie da, baina gauzek ertetzen nahi die pixkenaka eta zeuk egin berrezu lan asko, baina gogu etzat falta eta nik uste politi dela.